gerra kondatzen gaitu. Bosgarren urtian higaz jarri kan Carlos, Madrilko bidian bultza zuten atzera. Gerra bere oinian. Agintari honenak preso daduzkate euskalduna izatian. Du bakoitzak kalte Tejero ta Maroto, guztien alkate zer gizon hoietatik. Espera gentzake. Carlos agertu ezkero, provintzia hauetan beti bizi gera den. Neketa penetan naizken duguk dugunan. Behin ere ez erreman bos negar egiteko. Nunbait jaio ginen. Semiak soldadutan, preso gurasuak ezin pagaturikan. Kontribuzioak trintxera lanetara. Gainera auzuak dolorezkoak dira. Gaur gure pausua. Kostatik Ebrora trabaz gaude josirik. Bera eta goratzen ikan frantsesak itxi du frontera. Gerrak ez dakarronik inundik inora. Atiak itxita, ogia garesti, hartua ere ari da. Igotzen poliki diroa eskutatzen da. Egunero hemendik nola bizi garen bada. Harritutzen naiz